Berrogeita masaz bigarren orrialdeko, berrogeita masei garren ariketa honetan, bueno, goratu hau ariketa erdi teorikoa direla, eskatzen digute. A talean, ba, errorik gabeko bigarren mailako polinomio bat idazte. A ber, zer da erro bat? Polinomio baten erro bat? Ba, polinomio hori berdin 0, osea, 0 izatea lortzen duen balio bat. Ordezterakoan, x-aren ordez, balio hori, ba, polinomioaren balioa 0 moten duena. Vale? Hau da, azken finean, erroak dira ekuazio honen soluzioak. Hor, eskatzen digute, bigarren mailako polinomio bat, berdin 0 ipinita soluziorik ez daukona. Goizian ibili nahi izaten, x karratu gehi edo zein zenbaki ezin dela deskomposatu. Zergaitik, x karratu gehi edo zein zenbaki, polinomio hori ez daukolako errorik. Bai? X karratu gehi zeo zer berdin 0 egiten badugu, ekuazio horrek ez dauko soluzioa realik. Beraz, kasu honetan, x karratu gehi bat adibidez. Alduzu asmatu beste polinomio bat, bigarren mailako polinomio bat, berdin zer egiterakoan, ba, formula aplikatu ondoren, ebazte ekuazioa, ba, erro baten barruan, erroaren barruan negatibo moten duen. Edo beste edo zein, baina hau da, pixkat, errezena. Eta modu honetan, juten zari esartzen buruan, x karratu gehi edo zein zenbaki, ezin dala deskomposatu, ekuazio berdin zero eginez, ez daukula soluzio realik, errorik gabeko bigarren mailako polinomio badala, vale? Bueno. Beren kasuan, eskatzen digute, minus bat, 0 eta 3 erroak dituen polinomio bat. Hai? Minus bat, 0 eta 3. Ba, hau, berrogeta ma bosgarren ariketaren modukoa, horreko ariketan moduan. Da. Minus bat bada erroa, x gehi bat egon behar da bidertzen. 0 bada erroa, x ere egon behar da bidertzen. Eta, 3 bada erroa, x ken 3 egon behar da bidertzen. Beraz, polinomioa, izango da, honen biderkaketa, vale? Egiten badugu, eza, x berri du, ba, ken bi x berdi, gehi, ken parkatu, iru x. Vale? Egiten baduzu, pausu, geratzen da. Vale? Bueno. Ta, zeren honetan, erro bakarra duen hiruarren mailako polinomio bat. Bueno. Erro bakarra duen, adibidez, bat. Aukeratzen dugu bat, ez? Edo zein, ba, bat balioa, ez? Bat, erro bakarra moduan daukon, hirugarren mailako polinomio bat, izan behar da. Ekizken bat, bere barruan daukon. Bale? Aldugu esan, bakarra izan, baina hirukoitza, hau da, hiru aldiz agertzen dalako bera. Berriro egiten dugulako. Vale, hau da aukera bat. Esaten danean bakarra guk interpretatzen badugu, behin bakarrik erro moduan, ze hemen azken finean emoten dau, hiru aldi juteten dala soluzio berdina, x berdin bat, bai? Soluzio, erro bakarra dauko honek, baina bueno, interpretatzen baduzu bakarrik behin agertu aldala, baro nahi behar duguna da bidertu xken bat, beste polinomio batekin, emaitza, hirugarren mailako moteko polinomio hori izan behar da bigarren mailakoa, baina errorik ez daukon bigarren mailako bat. Ba, goian daukagun adibidez, x karratu gehi bat. Polinomio hau, hau da, x berri du, ken x karratu, gehi x, ken bat, hau ze polinomioak dauko erro bakarra, bat dana. Bale? Bueno, eta berrogeta ma zazpigarrena, ja berto nengo dugu, berrogeta ma zazpigarrena ariketa, eskatzen digute, idazteko lehen mailako hiru zatitzaile, jakinda, px-en erroa, polinomioaren batena, ez dugu ezagutzen polinomia, baina bakigu bere hiru erro, dira, 0, bi, eta minus hiru. Hau badira erroak, eskatzen digute, idazteko, hiru zatitzaile
Hau da, px zati zehozer zehatzen moten duen bat, zehozer hori, izkatzen digute, lehen mailakoak izan da. Bueno, erroak izan da, guk bakigu, zati x ken erro bakoitza, emoten dau, zehatza. Vale? Ondarra 0 mon behar dau. Orduan, polinome bat izango da x, beste bat izango da x ken bi, eta beste izango da x gehi iru. Bai? Ze, erroak badira, p0, 0 da. Pb, 0 da, eta p minus iru, 0 da. Horrek esan nahi dau, px zati x zehatza dala. Px zati x ken bi zehatza dala. Eta px zati x gehi iru zehatza dala. Horik zehatza badira, horrek esan nahi dau zer, zatigarria dala x-a, hau da, x-a honen zatitzailea. Zatigarria dala x ken biaz, hau da, x ken bi da horren zatitzaile. Hau da, zatigarria dala x gehi iruaz, hau da, x gehi iru da horren zatitzaile. Beraz, hemen ditugu, iru lehen mailako polinomio, lehen mailako zatitzaile, px-aren zatitzailea. Eta eskatzen digute gero, bigarren mailako zatitzaile bat. B. Ba, bigarren mailako zatitzaile bat, izango da, topatea polinomio bat, bigarren mailakoa, zatiketa egiten dugunean, zehatzen moten duen. Hombre, zenbaki bat, zatitzaile, bere, zatigarria bada zati bi, eta zati iru, bebai da, zati zei, ez? Bon, amen. Aukerak, x bider x ken bi polinomio. Ze, zati x eta zi x ken bi alten ez egin, zati x bider x ken bi ere al izango da egin. Eta izango da zehatza gainera. Beraz, hau da, bigarremeako zatitzaile bat. Beste aukera bat, x bider x gehi iru. Beste bat, x ken bi bider x gehi iru. Bale? Iru aukera desberdin ditugu. Eskatuko bazuten, hirugarren mailako bat, ba, hirugarren bidatuta. Bale? Venga.